Sindikatuek blokasekin jarraitzen dute, gaur Bidarteko Intermarché sarera itxi dute eta polizia iritsi denean tentsio uneak ere bizi izan dira. Atzo gobernuak bi zentsura mozioak doi irabazi ostean, erretretaren erreforma indarrean sartuko da, baina ez dute hau besterik gabe onartzeko asmorik sindikatuek. Arratsaldeon ikusentzuleok, aktualitateak gai handan utzi digu gaurkoan eta guztia biltzen ahaleginduko gara datozen minutuetan zuentzat hemen iparraldearen orenean. Ongi etorri! Gaur goizean Frantziako poliziak 3 lagun atxilotu ditu Urruñan euren etxeetan. 3 atxilotuak etorkinak laguntzen lan egiten duten 3 militante dira eta fiskalak Euskal Irrati Telebistari baieztatu dionez, legez kanpoko egoiliarra laguntzea leporatzen zaie. Hauen sarrera, egonaldia edo zirkulazioa erraztea alegia. Atxilotuak Hendaiako komisaldegian atxiki dituzte eta hainbat elkartek bertan elkarretaratzea deitu dute arratsaldeko 6:30. Sindikatuek haserre jarraitzen dute erretreta erreformaren aurka eta asamblean gobernuaren kontra jarritako zentsura mozioek porrot egin ostean, blokeo ekintzekin jarraitu dute goizuntan erreforma antidemokratikoa dela salatuz. Bidarteko Intermarché supermerkatuko sarrera blokeatu dute eta tentsio momentu batzuk ere izan dira. Datozen egunetarako ere ekintza gehiago iragarri dituzte. Asamblea Nazionalak 9 boto eskasengatik bota du atzera erreforma oztopatzeko Elisabeth Bornen gobernuaren aurka jarritako 2 zentsura mozioak eta ondorioz, onartuta geratuko da erretretaren adina 62 urtetik 64 eta kotizazio urteak 53 arte luzatzea. Larunbatean, martxoaren 25ean, manifestazioa deitu dute etorkinekin dakite elkarteak, ATAK, Bizi, EH Bai, Ekologistek, Lab eta Ansamblek errefuxiatu eta immigrazio lege proposamen berriaren aurka. Darmana lege bezala ezagutu dena datorren astean eztabaidatuko da Senatuan, apirilaren 4an bozkatu eta ekainean Asamblea Nazionalean bozkatzeko. Elkarte hauen arabera lege berriak are gehiago gutxituko ditu jadanik eskasak diren etorkinen eskubideak. Horregatik, larunbatean, eztabaida hasi bezperetan, garrantzitsua dela uste dute herritarren desadostasuna karriketan adieraztea. Euro eskualdeko 3 presidenteak bildu dira urteroko ohiko bilkuran, oraingoan Donibane Garazin. 2022ko jardueren txostena aurkeztu eta 2023ko ekitaldirako aurrekontuak eztabaidatu dira besteak beste. Bestalde, Akitania Berriak, Euskadik eta Nafarroak kezka adierazi dute, hainbat trenen interkonexiok oraindik datarik ez dutelako eta asko luzatzen ari direlako. Nabarmendu dutenez, Nafarroak, Akitania Berriak eta Euskadik helburu partekatuak dituzte, euren eta herritarren interesak defendatzen jarraitzeko korridore atlantikoa sustatu, hidrogenoaren korridorea bultzatu eta konexio elektrikoak hobetzea. Bilkuraren amaieran baina, Biziko hainbat kidek protesta egin dute abiadura handiko trenaren aurka. Zehazki, AHT-aren proiektua baztertu eta egungo trenbidea modernizatzea eskatuz, jada 500 hautetxik sinatu dute Irungo deialdia izeneko eskaera, zehazki Irun, Baiona eta Bordeleko auzapezek sinatutakoa. Gaur-gaurko, abiadura handiko trena Bordeleraino iristen da. Handik 2 ardatz nagusiren eraikuntza aurreikusten da datozen urteetan, Tolosara doana bata eta Akitzera doana bestea, baina bilanak etengabe atzeratu dira. Akitze eta Hendai arteko loturari dagokionez, eta ondorioz Euskal Y-koaren loturari, ez dago inolako aurreikuspen zehatzik. Gauzak horrela, Pirinio Atlantikoetako departamentuko presidentea ere haserre agertu da azken plangintza honekin ez baitago ados. Eta horrela bada, beraiek ez dutela lan horiek egiteko dirurik emango dio, departamentuak jarritako baldintzen artean. Deuxième condition, c'est la simultanéité des travaux entre Toulouse et Dax. Tolosara eta Akitzera doazen 2 ardatzak aldi berean eraikitzen hastea baitago. Parce que nous considérons que ce projet, jusqu'à Dax, je dis bien, est un projet utile. Akitzera arteko proiektua departamentuarentzat ona dela uste dugu, Euskadirekin harremanak ditugu eta beharrezkoa da guretzat dio. Nécessaire dans son prolongement vers la péninsule ibérique et vers Madrid. Europarentzat interesantea da Madriletik eta Arko Atlantikotik pasatzea. Avec Madrid en passant
part de front atlantique, si je puis dire. Departamentuko presidenteak proiektuaren ardura Europari ere badagokiola azpimarratu du. Basoko berezitasuneko frogei hasiera eman diete astelehen honetan. Aukera baliatu nahi izan du Seaska elkarteak brebeta osoki euskeraz izatea lortu ondotik basoa ere euskeraz pasatzeko eskubidea aldarrikatzeko. Horretarako elkarretaratze bat egin dute Baionako Bernat Etxepare Lizeuko atarian. Uste dut, Seaskako komunitate osoaren eta euskalgintzaren borroka baten emaitza dela, beraz postekoa dela. Ez dukentzen, hortan ez dela gelditzen. Brebetan jadanik 2017an zientzietako azterketa zuzendua izan zen, eta ondotik erabaki politiko bat izan zen zuzenketa ez egitearena. Beraz azkenean berriz etortzen gira egoera normalizatu batera, gaur egun bataila beste esparru batean izanen da gaur egun, eta orain behingotz ea lortzen dugun basoan ere euskaraz konposatu alizaitea. Brebeta euskaraz pasatzeko eskubidea onartzeak itxaropena piztu du ikasleen artean. Notizia hori zientziak euskaraz pasatzen alko zirela, ez nuen esperantza euki nik basoa euskaraz pasatu ali izango nuela. Horren esperantzarik ez nuen euki, baina asko poztu nintzen oraingo hirugarrenentzat zortea euki dutela eta zerbaitetarako borrokatu egin dugula Seaskokok. Baina zergatik ez agian ni ez, baina ondorengo urtetarako esperantza handi bat sortu da eta espero horrela seitzat. Oztopoak oztopo ikasleak azterketak euskeraz pasatzeko eskubidearen alde borrokatzea segitzeko prest agertu dira. Orain dora gutxi eukan dugu brebeta dena euskaraz pasteko aukera, beraz orain guri baso euskaraz pasteko aldagia segitzea eta borrokan segitzea. Paradisu Zineman izeneko lehenengo musika beka aurkeztu dute Elkar argitaletxeak, EHZ festivalak eta Antxeta irratiak. Beka berri honek 2019an utzi gintuen Inigo Muguruza musikari irundarra omenduko du. Eta Andres Kamio Elkar disketxeko musika arduradunak aspalditik buruan zuen ideia gorpuztu da horrela. Eta orain izan dugu aukera gauzatzeko, Antxeta irratia eta EHZ festivaleko partaidetzarekin. Eta da modu xume bat Inigo gogoan izateko besterik gabe. Beka honen helburua lan berri bat ezagutu eta diska bat ekoiztea izango da. Bekaren balioa 10.000 eurokoa da eta diru kopuru horrekin egingo dugu grabaketa, argitalpena, sustapena. Eta horretaz aparte, irabazleari eskainiko zaio aukera EHZ-etako festivalean datorren urtean jotzeko. Izan ere, beka honen helburu, filosofia eta funtsarekin guztiz bat egiten du EHZ festivalak. Guretzat biziki garrantzitsua da euskal sorkuntza sustatzea eta kulturera gileekin bat egitea eta beraz proposamen hau luzatua izan zaigun einean guk baietza atera dugu. EHZ-ak beti lehentasunez emaiten ditu eszenatokian euskal artistak, beraz ezin genion ez eman. Parada da ere gauza berri baten deskubritzeko, beti euskalduna edo euskarazko mugimendu hortan. Eta Antxeta irratiarentzat ere Inigo Muguruzaren omenez egindako ekimen honetan egotea ezinbesteko izan da. Duela 20 urte irrati honen hastapenetan laguntzeko Muguruza anaiek izan duten prestutasuna eskertzeko. Beti izan dira hurbileko pertsonak, Muguruza anaiak, eta iruditzen zitzaigun aukera polit bat. Garaian beraiek irratiaren alde egin zuten apustura, orain guk Inigo Muguruzaren omenez lehiaketa hau antolatzea. Bekari dagokionez, baldintza bakarra euskarazko kantuak eta jatorrizko lanak izatea izango da. Interesatuek orain hasi eta ekainaren 30 bitartean izango dute beren lagina bidaltzeko denbora. 2 kanta. Paradisu Zinema beka, dena elkarrekin abildua elkar.eus helbidera. Irabazlea, iraiaren 15ean emango dute jakitera eta epaimaila 3 elkartetako kideek osatuko dute. Aurten lehen beka emango badute ere, 2. edizio bat egotea ere aurre ikusten dute. Asmoa daukagu 3-4 urtetan 2 aldiz errepikatzea. Teorian 2025ean errepikatuko genituzke epe guzti hauek. Zabalduko genuke berriz deialdia eta
hasiko litzateke berriz. Euskal musika sorkuntzak eta sortzaileak laguntzeko Inigo Muguruzaren omenez. Ikusentzulioku gaur inoiz isilduko ezten gitarra elektriko horren soinuarekin agurtuko zaituztegu. Arratsalde ona izan eta bihar arte.